Eguerdion, ongi etorriak, zuen esperantza bizkortu nahi ez, amaren gena etorri zeraten guztioi. Mariaren bidean aurrera goaz, biderako esperantza indartu eta sakonduz, esperantzak eusten baitigu bidean. Esperantza ikasteko eskolara jo behar dugu, esperantza izaten ikasi egiten baita. Eta esperantza ikasteko lehen ikasgaia da, pobre izan eta pobre plantatzea jaunaren aurrean. Behartzu esperantza ikasten esaten du gaurko deiak. Mariaren eskutik ekin diezaiogun hasierako kantuari, sinismeraren bidean adorez egiteko. Zuti jarri eta kanta dezagun. Agurrama errukiz betea, jainkoaren grazizko lorea, itxaropen ustelik gabea, ama pozez jainkoak asea, zu Maria. Nahi zaitugun doatxo aitortu, egin jalez ezin dugu lortu, esan jardun hitzetan agortu, zugoratzen geldi gara mutu, oi Maria. Denok berriz? Agurrama errukiz betea, jainkoaren grazizko lorea, itxaropen ustelik gabea, ama gozez jainkoak asea, zu Maria. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Pobreak maitatu zituen Jesus jaunak bedenka zaitzatela, jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Zenideok, esperantza izaten ikasi egiten da. Eta esperantza ikasteko lehen baldintza, pobre izatea da. Entrega diezaiogun bada, gure aitari, gure pobretasuna. Eta eskadezagun pobreontzat errukia. Jesus jauna, pobren alde bizi, eta pobren alde izinena. Erruki jauna, erruki jauna. Jesus jauna, zure reinuaren misterioa, pobrei erakusten diezuna, Kristo erruki, Kristo erruki. Jesus jauna, ama Maria pobre egin, eta doaino paroza beraztu zenuna. Erruki jauna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Gure jaun eta aita santua,
harrigarriro erabaki zenuen, zure semea emakume batengandik jaiotzea eta beronen menpeko jartzea. Emaguzu, gizon egin den hitzaren misterioa sakonki ezagutzea, eta mundu honetan biziera gordea eramatea. Ama Birjinarekin batera zure etxean pozik sartu artean. Zure seme Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Herri behartzu eta apalaren kantua egiten du Sofonias profetak. Behartzu eta apalek beti izango dute Jaunaren babesa, eta inolako beldurrik gabe biziko dira. Entzun dezagun. Sofonias profetaren liburutik. Zuek denok lurraldeko apalok, Jaunaren aginduak betetzen dituzuenok, bila ezazue Jauna. Bilatu zuzentasuna, bilatu apaltasuna. Eta babesa aurkituko duzue agian Jaunaren haserregunean. Eta jende apal eta behartsua utziko dut zurean, niregan izango dute babes. Israelen bizirik geldituek ez dute aurrerantzean bidegaberik egingo, ez gezurrik esango, ez beren ahotan engainu hitzik izango. Eta inoren beldurri gabe jango dute eta atseden hartuko. Jaunak esana, eskerrak zuri Jauna. Zuzaitu Jauna, herri pobreak ondarea. Denok berriz? Zuzaitu Jauna, herri pobreak ondarea. Gordela zazu jainko, zugan bainaiz babesten, honela diotsot Jaunari, zeu zaitut nere Jauna, ez dut onik zugabe. Zuzaitu Jauna, herri pobreak ondarea. Jauna, zeu zaitut nere ondaren neure kopa, zure eskudagon nire zoria. Zoragarria da suertatu zaidan alorra, ezin ederragoa nire ondarea. Zuzaitu Jauna, herri pobreak ondarea. Jesusek bere aita goresten du, erreinuko misterioak jende xumeari azaldu dizkiolako. Gure itxaropen nekatua beregan baretzera dei egiten digu Jesusek. Kantuz jasoko dugu Jesusen dei hori eta hitz hori. Zutik jarri eta abestu dezagun, aleluia. Denok, aleluia, aleluia, aleluia.
zorionekoa Maria Virgina. Gurutzearen oinean leial iraun baitzen nuen. Denok? Alleluia, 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 Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa, San Mateoren liburutik, Aintza zuri jauna. behin batean, Jesus honela mintzatu zen. Goresten zaitut, aita, zerulurren jauna, gauza hauek jakintzu eta ikasiei eskutatu dizkiezulako, eta jende xumeari agertu. Bai, aita, goretxiazu, horixe izan baiduzu gogoko. Nire aitak nire esku utzi du dena, eta inork ez du semea ezagutzen aitak baizik. Ez da aita ere inork ezagutzen semeak baizik, eta semeak agertu nahi dionak. Zatozte niregana, nekatu eta zamatu guztiok, eta neuk emango dizuet atseden. Hartzazue nire uztarria, eta ikasi niregandik, gozoa eta bihotza pala bai naiz ni, eta aurkituko duzue bizitzarako atsedena. Eraman erreza baita nire uztarria, eta harina nire zama. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Alleluia, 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 Azken egunetan, esperantza ikasten ari gara. Bizitzako esperientzia handietan gertatzen den bezala, itxaropenarenean ere, barrua irekia behar da ikasteko. Eta esperantza ikastekotan, baldintza batzuk bete behar dira. Lehenengoa eta gaur aipatzen duguna, zera da, pobre izatea. Pobre aurkeztea jaunaren aurrean. Esperantza jaunaren doaina baldin bada, hemen baldio duena ez da indarra edo irabazia, pobretasuna baizik. Pobretasuna onartuz, txiki eta apal egiten bagara, Jainkoaren misterioak ezagutzeko argia izango dugu. Jainkoak txikiei erakusten baitie erreinuaren muina. Egia da, gizarteko bizilegen kontrako
kalegea izanik, pobretasuna onartu eta estimatzen duena, nekatu egingo da, zamatua biziko da. Baina beti izango du jaunarengan atsedena, barruko atsedena, esperantzak ematen duen atsedena. Evangelioan entzun dugu. Behin batean, Jesus honela mintzatu zen. Goresten zaitu taita, zerulurren jauna, gauza hauek jakintsu eta ikasiei ezkutatu dizkiezulako eta jende xumeari agertu. Bai aita, goretxiazu, horixe izan baituzu gogoko. Mariaren bihotz pobrea eska dezagun, jaunaren ondasunez gozatu ahal izateko, esperantzan bizitzen ikasteko. Senideok, jaunari gure eskariak egitean, gogoan izan ditzagun mundu honetako behartsuenak. Eskadezagun duintasunezko bedinkazioa premian aurkitzen diren guztientzat. Kanta dezagun. Gure otoiza entzun jauna. Denok. Gure otoiza entzun jauna. Otoitz egin dezagun munduko herri guztien alde. Otoitz gerran dabiltzan herrien alde. Eskadezaiogun jaunari, gure otoitza entzun jauna. Otoitz egin dezagun gure Euskal Herriaren alde. Beren bizitzari estimaziorik ez diotenen alde. Eskadezaiogun jaunari, gure otoitza entzun jauna. Gogoan izan ditzagun etorkinak, arrazismoa arazoa bizi dutenak, tratu txarrak jasotzen dituzten emakume eta haurrak. Eskadezaiogun jaunari, gure otoitza entzun jauna. Otoitz egin dezagun sufritzen ari diren guztien alde. Gogoan izan ditzagun gure gaixoak eta bakarri sufritzen dutenak. Eskadezaiogun jaunari, gure otoitza entzun jauna. Egigun otoitz, oinarriko duintasuna aitortzen etzaienen alde. Sida edo droga dela eta errukarri aurkitzen direnen alde. Gure senide eta adiskide guztien alde ere egin dezagun otoitz. Eskadezaiogun jaunari, gure otoitza
entzun jauna. Txikiei eta pobreei maitasun kutunena erakutsi diezun aita. Begira gaurko pobreei eta emaiezu zure erreinuko betetasuna postu daitezen. Hala eskatzen dizugu Mariaren otoitzez eta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Gorespenezko eta bakezko doain hauek eskaintzen dizkitzugu jauna. Eta apalki eskatzen dizugu, Nazareteko Birjinaren jokaerari jarraituz, geure buruak eskain diezazkiguzugula, zuretzako opari santu eta atsegin bezala. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotzak, aulagan dauzkagu, eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. egokita bai eta zuzen, nonai eta beti zuri eskerrak ematea, aita santua, Maria Birjina doatsuaren ospakizun honetan. Berak, Nazareten fede zentzun zuenean aingeruaren anuntzioa, zure semea betidanik dena sortu zuen mundu honetan, gure salbatzaile eta anaia izan zedin. Nazareten bere semearekin batera biziz, Elizaren lehen pausoei arnasa eman zien, guri bizi eredu argitsua eskainiz. Nazareten amak bere semearen ikasle izanez, evangelioaren lehen doainak jaso zituen, doain horiek bere bihotzean gordez eta bere gogoan hausnartuz. Nazareten, birjintasunezko maitasunean bere senar Joserekin elkarturik, Birjina guztiz garbiak abestiz ospatu zintuen, isilean gurtu, bizitzarekin goretsi eta bere lanarekin aintzatu zintuen. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu etengabe kantatuz. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, sekulurra
goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeru goienetan. Bai, santu zara jauna, eta guretzat ona, eta gizon emakume guztientzat errukitsua. Eskerrak ematen dizkitzugu bereziki Jesu Kristo zure semearengatik. Mundu honetara etorri zen, gizon emakumeak zuregandik urruti dabiltzalako eta elkarren artean bizitzen ez dakitelako. Espiritu Santuaren bitartez, gure bizi belarriak ireki zituen, begi bilarriak ireki zituen, ikus dezagun elkarren anaiarreba garela, eta zu zaitugula guztion eita. Eta orain, Jesu Kristok mahai honetan biltzen gaitu, guk hemen egin dezagun, berak lehenik egin zuena. Aita guztizona, santu egitzazu bada, ogi eta ardu hauek, eta Jesus zure semearen gorputz eta odol egingo dira guretzat. Guregatik hiltzeko bezperan, bere ikasleekin azken afaria egiten ari zelarik, hartu zuen ogia, eta zuri eskerrak emanez zatitu zuen eta haiei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Berdin, kaliza ardoz betea hartu zuen, eta zuri eskerrak emanez bere ikasleei eskaini zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik, aita guztiz santua, zure aurrean gaude pozez beterik, gogoan baitugu gu salbatzeko Jesusek egin zuena. Haren eriotza eta piztuera ospatzen ditugu, berak Elizari eman zion opari santu honetan. Aita guztiz santua, zeruetan zarena, onargaitzatzu zure seme maitearekin batean. Jesusek guregatik hil nahi izan zuen, baina zuk piztu egin zenuen. Jesus orain zure ondoan bizi da, baina hemen dago gurekin ere. Azken egunean aintzaz etorriko da, eta haren erreinuan ez du inork izango ez nekerik, ez penarik, ez negarrik. Aita guzti santua, mahai honetara deitu gaituzu, Espiritu Santuaren pozez beterik, Kristoren gorputza hartzeko. Janari honek eman diezagula indar, zuretzat gero eta atsegingarriago izateko. Gogoan izan jauna Frantzisko gure eta santua.
Frantzisko, gure artzain ordekoa, eta beste artzain guztiak. Emaiezu zure laguntza Kristoren ikasle diren guztiei, bakegileak eta zorion emaileak izan daitezen. Emaguzu guri ere egun batez zure ondoan bizitzea, Jesusen Ama Maria beti Birjinarekin eta zeruko santuekin batean Kristorengan. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jaungoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan berri zure izena, etor bedi zure reinua, egin berri zure naia, zerua bezala lurrean ere. Emaguzu gaur egun honetarako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utziten daldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea usten dizuet nere pakea ematen. Begira, zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna. Errege bezi baizara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko bekatua. Erruki jauna, jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko bekatua. Erruki jauna, jaungoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko bekatua. Emaiguzu pakea. Hona hemen
jaungoikoaren bildotsa. Ona munduko pekatuak entzen duena. Zoriontsuak gu jaunaren maiontara deituak. Jauna. Jauna, gure jainkoa bedeinkatua zu, kanta dezagun denok. Jauna gure jainkoa Bedeinkatua zu, zeru lurren egile bedeinkatua zu, guztien salbatzaile bedeinkatua zu, gure jabezarata bedeinkatua zu, gure jabezarata bedeinkatua zu. Jesus jainko semea Bedeinkatua zu, gure gatik hil zara bedeinkatua zu, aitak piztu zaituta bedeinkatua zu, gure artean zaude bedeinkatua zu, gure artean zaude bedeinkatua zu. Espiritu Santua Bedeinkatua zu, bizian bizilarri bedeinkatua zu, oze maile bikaina bedeinkatua zu, malkoetan pozgarri bedeinkatua zu, malkoetan pozgarri bedeinkatua zu. Jauna gure jainkoa Bedeinkatua zu, zeru lurren egile bedeinkatua zu, guztien salbatzaile bedeinkatua zu, gure jabezarata bedeinkatua zu, gure jabezarata bedeinkatua zu. Espiritu Santua Bedeinkatua zu, bizian bizigarri bedeinkatua zu, oze maile bikaina bedeinkatua zu, malkoetan pozgarri bedeinkatua zu, malkoetan pozgarri bedeinkatua zu.
egin dezagun otoitz. Begira jauna, Ama Birjinaren saminak gogoratu ditugun zure zerbitzarioi. Eta Pasko sakramentuez janaritu dituzunoi, emaiezu eguneroko gurutzea eramanez, Kristoren piztueran partea izatea. Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Esperantza jaunaren doaina baldin bada, hemen balio duena ez da indarra edo irabazia, pobretasuna baizik, bihotza zabal irekitzen duen jendea eta fededuna baizik. Hau izango alda gure bizitzako jarrera sakonena eta oinarrizkoena. Nahi duzuen arte, agur. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin bedeinka zaitzatela jainkoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Arantzazuko Ama Birjina zeruko erregin handia, kendu pekatu danen arantza, eman jaunaren grazia. Eman jaunaren grazia. Agur zeru edertasuna, arrosazuri horria, apainduri Jaungoiko berak jantzia, arantzarteak, arantzak gabe, arantzangora aikia, agura patxo, Dios vivoya, grazi beraren jargoia, grazi beraren jargoia. Zoazte jaunaren bakean, Eskerrak jainkoa